Already good. I'm still working on my skills. You. St. James Way passes through High Tibet. Here are the pilgrim's steps on their way to Santiago. Please. Hello, my name is Silke, and what else should I say? So, where are you from? I'm from Germany. And hello, my name is Martin. I'm from Germany too. So I am Lorraine from Sydney in Australia. A long way. Have you heard? Me too. I'm Johanna from Germany. Yeah, well, Espanol, of course. Mm-hmm. And then German, French, English, of course. Yeah. We are ready for more. Not yet, because we just started today. So we just heard some people talking French and Spanish. Birds and insects today, but I cannot say which ones. Cows? Oh yeah, horses. Heard some cows, dogs. And horses, dogs. Yes. Birds, dogs. Yeah, I think that's. Strange sounds. Perhaps only the airplane down in Maribi. The morning dove always sounds strange. So a particular bird sounds strange to us. Silence, maybe. Silence. Yeah. Because you are so far away from everything, but you can think a lot, and it's making a big impact, even though it's quiet. Yeah, so it means a lot. I think that's right. It is silence. Yes. Oh, careful. Which song? A song for that thing. Not let him come up with that. No, I can't do one right now. Sorry, that we're coming. Okay, thank you very thank much. You. I wrote it. So. Ah, cool. Thank you for your. Zurari dagokionez, inguriko basoetatik ekartzen zuten eta erretzean suak hartzen zuen kolorearen arabera aukeratzen zuten egur mota. Egur hau, eraikuntzaren barne egitu. Hau da, zutabeak, frontala, goiaga, gailur egurra, kuartoia eta bar egiteko erabiltzen zen. Lantzeko zerrotea, trentxa eta mazeta erabiltzen ziren. Lehenik zerrotez egiten ziren moztu beharreko tokietan markak, eta gero, trentxa eta mazetaren laguntzaz egiten ziren zuloak. Arriari dagokionez, areharria, kalkoaren ita eta beranduago, karearria erabiltzen zituzten kanpo karga hormak egiteko. Arlanduzko harriak jartzen ziren batzuetan eraikinaren muturretan apaintzeko. Itxasaldean, medizorrotzeko eta egeldoko areharria erabiltzen zuten. Nafarroan baztango kalkoaren ita gorriak erabiltzen zituzten eta Jaizkibelen areharria ere bazegoen. Hauek lantzeko puntero eta argin mailu erabiltzen ziren gehien bat.
Puntera forma eman eizen tokian jarri eta argin maioaz kolpatzen zen zatiak enduz eta harria moldatu. Burdina hiltze ez gain ezen eraikuntzarako gehiagi erabiltzen, baina tresnak egiteko oso egokia zen. Burdina lantzeko ingudea eta maio bat erabiltzen ziren, eta landu nahi zen burdin zatia maioz kolpatzen zen ingudearen aurka eman nahi zitzaion forma izan arte. Hemen esaten dura, da legearen jurisdikzio barruan zauretela eta gerraren kasuan erreinua babestuko dizuela. Egia da, azkeak gara! Zara Jure, baleak ikusten? Ez, baina garai batean hemendik baleak ikusten ziren. Benetan? Bai. Sergio, Jure, Dori eta Marina, jaizkibeleko talaia korrieta. Zer, talaia, zer da hori? Kostako dorreak ziren, arantzalentzat,
baleak ikusteko. Hemen pertson bat zegoen eta baleak ikusi bezain pronto abisua ematen ziren herriko arrantzalentzat. Eta interesgarria eta nolakoak ziren? Txikia, zirkularra eta 4 metroko inguru. Hemen bosari besterik ez da geratzen, baina bidartekoa orain dizut dago eta erakutsiko dizuet irudi bat. Eta hain garrantzitsua zen baleak harrapatzea, niri pera ematen dit. Bai, noski, bertso zaharretan agertzen ziren eta herri askotako armarrietan, hain zuzen ere Hondarribiko armarrietan balea agertzen zen. Eta Joao informazio gehiago badaki, honi buruz. Egia esan, bai, galdetu ezazue. Eta noiz hasi ziren baleak harrapatzen Euskal Kostaldean? 10. mendean, Erdiaroan. Eta nola harrapatzen zuten? Txalupaz hurbiltzen ziren eta arpoiak botatzen zituzten. Guau, wow, zuar eskutsua. Bai, jende asko hiltzen zen, baina 4-5 hilabetetan dirua irabazten zuten. Irakurri dut, bale bat bere kumearekin hurbiltzen denean, kumea hiltzen dute lehenengo eta kostera eramaten dute. Eta ama, atzetik joaten da eta errantzalentzako errasago da hiltzeko eta gero kostera eramateko. Uf! Eta zertarako hainbesteko lana? Ba, haragi asko den aprobetsatzen zuten eta haragia, koipea eta bizarrak erabiltzen zituzten eta ere burdinola lantzen zuten. Baina populazioa denborarekin itxi egin da. 16. mendean Euskal Arrantzaleak Tenuara eta Groenlandiara joaten ziren balebila. Orduan hasi ziren britaniarrak eta holandarrak eta lehia handia izan zuen. Bai, gaur egun 100 ale inguru geratzen dira. Bai, betik ez dira ikusten baleak. Ez, baina ni badakit leku bat ikus daitezkenak arpoi egitazko arpoiak. Bihar goazen ikustera. Primera. Goazen. Etorri gara Gordailera bale arpoiak ikusteko. Talaia bidea Hondarribitik pasaiera doan bide bat da. Elementu ezberdinak daude bertan. Bestak beste, basoa, zelaiak, arkaitzak, itsasoa. Inguru da naturaz gozatu eta kirola egiteko leku paregabea da. Kirola eta natur ingurunea. Jaizkibeleko bide horretan kirola asko egiten dira. Trekin edo paseo bat ugari egiteko aukera Jaizkibel mendian. Hauetako batzuk Talaia bidea jarraituz. Talaia bidea lasterketa ulia eta Jaizkibel igartzen ditu. 30,8 kilometroko eta 1300 metroko desnibelea duen lasterketa da eta martxoan egiten da. Eskalada. Jaizkibelen leku asko daude eskalada egiteko. Esate baterako irudi ikusten diren arkaitz denak ez dira forma normalikoa. Gainera, jende asko etortzen da Jaizkibelera eskalada egitera. Jaizkibel igoera auto lasterketa bat da. Lasterketa lehen pintuan jartzen dira, behan. Kontrol bat dago behan eta haiek irtera ematen diete autoei eta Jaizkibelera igo behar dira, goraino. Azkarren igotzen denak irabazten du. Jaizkibelego igoera jende asko joaten da ikustera. Eta konpetitzera zeren oso lasterketa eta toki polita da. Talaia bidean zehar mountain bike ere ibiltzeko aukera dago. Bai harrietatik, errepidetik edo lurrezko bidetatik. Talaia bidean zehar leku asko eta oso politak daude, buzeoa edo esnakrela egiteko. Tiro al plateko egiteko lekua faroan ondoan dago eta aspalditik egiten da.
Konpetentziak egiten dira bertan eta ondoan jatetxe bat dago. Tira el platu egin ondoan energian riro hartzen. Talaia bidea naturaz beterik bidea da. Bertan animaliak zein landareak aurkitzen dira. Animalietan arrastiak, ogaztunak, hegaztiak, arrainak eta anfibioak aurkit ditzakeo. Bertara joan ginenean, behiak, zaldiak, salamandrak, zapuruak, txoriak eta bar ikusi genitu. Landare mota asko ere aurkitzen ditu. Mota eta tamaina desberdinak daude. Baso barruan, adibidez, aritza, pinoa, gaztainoa, gorostia eta bar. Zer da arrauna? Arraunketa itsas, ibai edo lakuen uretan ontzi gainean burutzen den kirola da. Gizakiaren indarra erabiliz leku batetik bestera joateko. Arraunaren jatorria arrantza izan zen. Antzinan harrapatutako arrainan portuan saltzeko zeinek lehenago ekarri leian aritzen ziren arrantzaleak. Arraunean aritzeko arrauna edo palak eta trainera beharrezkoak dira. Arrauna trainerara lortzeko estrapua beharrezkoa da. Garai batean egurrezko ziren denak, baina gaur egun fibrazkoak dira. Tamaina ezberdinetako itsasuntziak daude. Janzkera, kiroleko edo uretako zapatak, buzoa, bainu jantzia edota kirol prakak. Arauna guziak, lau taldek parte hartzen dute. Talde bakoitza bere kalea du. Helburua alik eta azkarren helmugara iristea da. Aurretik buia batean ziaboga egin behar da. Beste kalean zer daitezke baina ezin dira besteen palak. Arrauneko bi modalitate dauzkago. Aulki mugikorreko modalitatea, Oxfordeko txapelketa eta Cambridgearen zalantzarik gabe munduan ezagunena. Aulki 5-ko modalitatea Euskal Herria noikoena da, eta estropada egiten dira. Trainetu dutan egiten da amairu ala arraunlari eta patroi. Arraun txapelketan talde ezberdinak daude, San Pedro, Kaiku, Orio, Urdaibai, Zumaia, Arraun Lagunak, Trintxerpe, Hondarribia eta San Juan. Azken bi talde hauek Jaizkibelen alde bandatan kokatzen dira. Gu Hondarribiko instalakuntzetan aritu gara arraunean eta Mikel Orbañanos entrenatzailearekin elkarrizketa egin. Bueno, eguneroko lana, ez? Iritzi zait, zu txalupa baten barrun sartu, eta zure indarra inez txalupa hori aurra dikoala aigertzia, hori zentzazioa ondila da. Da, bertatik ama, bueno, horrek ite gaitu guztoko, eta gehoia kompetizioak, ez? Ba, behin ja estropada jokatzia eta arrunari batentzako oso guztoko da, eta kompetizio hortan bizitan
adrenalina, eta bueno, ba, lehiakortasun guzti hori aurrera eramatia hori iruditzen zait polita da arraunen baita. Ba, bueno, igual, esango nuke, igual ditxarra donen, ba, kanpo atera berri izan berra arraunen itea, ez? Ba, bai, bustitze galako, oitxas ondila galako, eta hor, negun daula igual hotza pasatze du lako, eta hori, gutxina gustatzen dana, bitzait. Baina, beste laula, ez dago ez zer gauza txarrik. Zer sentitzen? Ba, izango zen, ba, garaipen handi balortu dugunen, ez? Ba, bai, azkenen gortetan ligako txapeldun izan geha, kontxako txapeldunak ebai, eta, bueno, ba, igual garaipen handi hori lortzi ganen, horiek izango da, igual, sentimentu eta emozio handiak lortzi ganak. Eta gehoia, ba, egunerokon, iritze zure lana ondo itezunen, sentitze zunen, eta arronarik eskertze izunen hori, hori iritze dala enterratzaile batentzako oserik onena. Bueno, Jone, ongi etorri, zer momentu. Me piqué con la biología y empecé, y bueno, hice 3 años de biológicas en Pamplona, que me gustaba mucho, pero la química se me daba muy mal. Y entonces, como no sabía qué hacer con mi vida, pues hablamos en casa y me fui a la de a Deusto a hacer turismo. A esa edad no es tiempo. Y estuve trabajando una temporada de esto y ya para cuando estaba terminando, ya me empezó a picar otra vez el tema creativo, los dibujos, las ideas. Me fui a Madrid a estudiar publicidad. Entonces, como me convalidaban una parte de primero y de segundo, y yo ya tenía 25 años, me hice lo que me quedaba en 2, eran 3 años en 2. Y ahí sí ya trabajé a gusto y ya me metí en la parte de creatividad. El trabajo mío es la creatividad, que es tener curiosidad y estar constantemente pensando, ¿esto se puede hacer y cómo lo haría? Y darle vueltas, entonces, a materiales, a las formas de hacerlo. Lo bueno de la vida es que se te ocurren cosas. Entonces, ahora estoy con las maquetas, pero mañana a lo mejor, pues no sé. He estado también escribiendo guiones, entonces me ha gustado mucho. Hice una serie el año pasado con unos guionistas de Pausoca, de una productora para ETV, y me encantó. Me encantó, porque es súper creativo y es todo imaginarte cosas y luego verlo hecho es una pasada. Entonces, no lo sé, a mí sí me gusta, yo estaría haciendo esto todo el día, pero también estaría haciendo otras cosas. Tell me the right thing. Oh, you.
tell me the right thing. Oh, oh, you tell me the right thing. Oh, oh, you tell me the right thing. Oh, oh, you tell me the right thing. Alezarrera eta Marinara joan ginen. Hogeita mabi turistei galdera batzuk egin genizkien eta erantzun zegutenarekin ondori batzuk atera ditu. Adinari dagokienez turistenia euneko 40, 45 urte baino zarauak dira. Kontuari izan behar dugu lanegun batean joan ginela eta bereziki jubilatuak topatu genituela. Turisten jatorriari dagokinez, ia 130 frantziakoa da eta 115 espainiakoa da, normala da gertu dagoelako. Turista horietako herena Hondarribira etortzearen arrazoia gastronomia izan da. Besteren bat paisaiarengatik etorri da eta beste batzuk hainbat leku edota eraikin ezagun ikustegatik etorri dira Hondarribira. Turisten erdiek baino gehiago izan dute ez dituztela pintxoak probatu. Egia esan inkestak goizean egin genituen. Behar bada arratsaldean galdetuz gero emaitza bestelakoa izango zen. Bestalde, probatu dituztenek gustatu zaiela izan dute eta nota ona jarri diete. Kalitate prezioari dagokienez, 10tik 3 egokia iruditu zaie. Turisten egonaldiari dagokienez, batetik hiru egunen artean eman dituzte Hondarribin beraz egonaldi motzak. Jaizkibel proiektuaren bidez ikasi dugu gauzaz. Ikasi dugu talde lanean ondo jokatzea, ere lortu dugu denak zerbaitetan parte hartzea, eta Hondarribira joan ginenean inkesten bidez, lau hizkuntzak praktikatu genuen, ingelesa, frantsesa, gaztelania eta euskara, eta ere informatika praktikatzea eta gehiago erabiltzea lortu dugu, eta grafikoa egitea ikasi dugu. Gracias a este viaje a Hondarribia aprendí a hablar muchos idiomas, como el inglés, el francés, y aprendí un poco más de Euskadi. También en el camino que hicimos pude contemplar el paisaje, aprendí a socializar con la gente, y ahorita, gracias a unos videos, aprendí a usar una aplicación que se llama KD Live, que es buena para editar, y bueno, eso es todo.